Eguerdion, Jesusen jarraitzaile zintzo izan nahi duzuen guztioi, ongi etorri Eukaristia honetara. Ongi etorriak baita, Segura Irratiaren bidez, egunero gurekin otoitzean parte hartzen duzuen guztioi. Egiazko kristauak ez du aski legea eta eginkizun batzuk betetzea. Gizarte hau jainkoaren nahira egokitzea bilatzen du Jesusek. Pertsonei gizarte hau ez dakien desegilea eta zapaltzailea gerta. Jainkoaren erregetzaz poztu nahi du gizakion bizitza Jesusek. Askotan entzun behar genituzke gaurko ebangelioak esaten dizkigun hitzak. Hotsegin ezazue hurbil dela jainkoaren erreinua. Senda itzazue gaixoak, piztu hilak, garbitu lepradunak, usatu diabruak, utxean hartu duzue, eman utxean. Gure fedea jainkoaren erreinuaren esperientzia baldin bada, baita Jesusek eskatu digun eginkizuna ere. Errukitzu erakutsi ezaiguzu jauna, zure bidea. Zutik jarri eta kanta dezagun, bihotz batez elkarturik. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Jauna zuekin. Eta zure espirituarekin. Ongi etorri igandeko Eukaristia ospatzera. Isilean, pranta gaitezen jainkoaren aurrean eta eskadezagun geure bekatuarentzako barkazioa. Jesus jauna, aitaren ganak garamatzan bidea, erruna, erruki jauna. Jesus jauna, herriak argitzen dituen argia, Cristo erruki, Cristo erruki, Jesus jauna, mundua berritzen duen bizia, erruki jauna. Erruki dakigula jainko ahal guztidun eta on bakarra. Eta gure bekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen.
Eserita bestuko dugu aintzat. Aintza zeruetan jaungoikoari. Aintza zuri jauna, ta eskerrak zuri. Eta bakea lurrean, haren gogoko gizonek. Aina hundita eder zaitugulako, gorazu, bedenkatuazu, gore espentzuri, auspezagun, eskerrak zuri. Jainko jauna, zeruko jangoiko aita guztian duna. Aitza zuri jauna, ta eskerrak zuri. Jauna, seme bakar Jesu Kristo, jainko jauna, jangoikoaren bildotz, aitaren seme. Zuk entzen duzu munduko bekatua, erruki jauna. Zuk entzen duzu munduko bekatua, entzun gure deia, aitaren eskuinaldean jarririk zaudezu. Erruki jauna. Aitza zuri jauna, ta eskerrak zuri. Zu bakarrik santua, zu bakarrik jauna, zu bakarrik goigoikoa, Jesu Kristo. Espiritu Santuarekin, jainko aitaren argita. Amen. Aitza zuri jauna, ta eskerrak zuri. Zutik otoitzerako. Egin dezagun otoitz. Oi jainko, zugan itxaroten dutenen indarra. Entzun bihotzonez gure otoitza. Eta zugabe gizakiaren aulezia ez baita ezertarako gai. Emaguzu beti zeure graziaren laguntza. Zure aginduak betez, zuretzat atsegingarri izan gaitezen gogoz eta egitez. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jainkoaren herri bere salbamenaren bila dabilena da. Eta salbamena eman digunarekin harremanean bizi dena. Hala esango digu irteera liburuak. El concepto de la alianza intenta explorar el círculo de los que se saben salvados, con quien saben que es su Salvador. Escuchemos del libro del Éxodo. Irteera liburutik. Egun haietan, Israeldarrek Sinei basamortura iritsi eta han ipini zuten kanpalekua, mendiaren aurrez aurre. Jainkoa gana igo zen Moisez. Jaunak menditik dei egin eta esan zion. Hitz egin Jakoben ondorengoei, Israeldarrei, eta adierazi hau.
Ikusi duzue zer egin diedan Egiptoarrei, eta zuek nola eraman zaituztedan arrano hegaletan eta nigana ekarri. Orain beraz, nire esana betetzen baduzue eta nire ituna gordetzen, zuek izango zaituztet herri guztien artean neure jabeko berezi. Nirea bai da lur osoa, apaiz eta errege izango zaituztet, eta neuri zagaraturiko herri. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. guaren herri txit maitea, haren etxeko hartaldea. Denok berriz. Guaren herri txit maitea, haren etxeko hartaldea. Lurtar guztiok egin irrintzi jaunari, zerbitza ezazue pozik jauna, joan oiua laizaren aurrera. Guaren herri txit maitea, haren etxeko hartaldea. Aitortu jauna jainko dela, berak eginak eta bereak gaitu, bere herri eta berak larraturiko hartalde. Guaren herri txit maitea, haren etxeko hartaldea. Giza esku zabaltasuna gizaki on baten alde bizia ematea iritsi daiteke norbait. Jesusek mundu pekatariaren alde eman zuen bere bizia. Hala esango digu San Paulok erromatarrei idatzitako idazkian. Cristo dio su vida por la humanidad pecadora. Ante tanta generosidad, ¿qué duda puede ensombrecer la esperanza cristiana? Escuchemos a San Pablo. San Pablo apostoluak erromatarrei egindako gutunetik. Senideok, oraindik bekatupean indargabe geundela, Kristo jainkoak erabakitako garaian gaiztoen alde hil zen. Nekez onartuko luke norbaitek persona zuzen baten alde hiltzea. Hala ere, persona on baten alde baliteke norbait hiltzeko prest egotea. Baina Kristo artean gu bekatari ginela hil zen gure alde. Honela erakusten du jainkoak guri digun maitasuna. Orain, jainkoak Kristoren odolaz zintzotzat hartu gaituelarik, zenbatez gehiago ez ote gaitu salbatuko zigorretik beraren bitartez. Etsai ginelarik, jainkoak berekin adiskidetu bagintuen bere semearen heriotzari esker, zenbatez gehiago behin adiskidetuz gero ez ote gaitu salbatuko haren biziari esker. Are gehiago, harrotu ere egiten gara jainkoaz Jesu Kristo gure jaunari esker. Honen bitartez,
jainkoarekin adiskidetzea iritsia baitugu dagoeneko. Jaunak esana, Eskerrak zuri jauna. Bere Eliza, Jesusek nola antolatu zuen erakusten digu evangelioak. Eta egiazko hartzaiak nahi zituen, baztertua eta nekatua dabilen Eliz horren gidari. Eleiz arduradunen izenik egokiena, hartzai izena dela pentsatu zuen Jesusek. Berak erakutsiko digu orain evangelioan, hartzai ona egiaz nor den. Zutik jarriko gara, aleluia abesteko, Jesusi entzun aurretik. Denok, aleluia. Hurbil da jaungoikoaren erreinua. Bihotz berri zaitezte eta sinetsi berri ona. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Jesukristoren evangelioa San Mateoren liburutik. Aitza zuri jauna. Aldi hartan, jendetza ikustean, erruki izan zuen Jesusek, nekatua eta lurjoa baitzegoen jende hura, hartzainik gabeko ardia bezala. Orduan ikaslei esan zien, uzta ugaria da, baina langileak gutxi. Erregutu bada uzta jabeari, bidal ditzala langileak bere uztara. Eta 12 ikaslei dei egin eta ahalmen eman zien espiritu gaiztoak botatzeko eta gaitz eta eritasun guztiak sendatzeko. Ona 12 apostoluen izenak, lehenbezi Simon, Pedro deritzana, eta honen anaia Andres, Santiago Zebedeorena eta honen anaia Juan, Felipe eta Bartolome, Tomas eta Mateo zergalaria, Santiago Alfeorena eta Tadeo, Simon Zelote eta Judas Iskariote, Jesus saldu zuena. 12 horiek bidali zituen Jesusek ohar hauek eginez. Ez joan gentilen lurraldeetara, ez sartu Samariako herrialdean ere, baizik eta zoazte galduak dabiltzan Israel herriko ardietara. Eta bidean zoaztela
hotsegin hurbildela zeruetako erreinua. Senda itzazue gaixoak, piztu hildakoak, garbitu lepradunak, bota deabruak. Utxean hartu duzue, eman utxean. Jaunak esana, Eskerrak zuri jauna, Aleluia, Aleluia, Kristau senideok. Igande honetan, kristauoi zuzendu zaigun mezua, orain entzun ditugun irakurgaietan, hitz hauekin bilduko nuke. Nola eta zenbateraino egin nahi izan gaituen jaungoikoak bere herri. Bere herri santu eta berezia, beste herri guztien artean. Lehen irakurgaian, jainkoak bere herria irabazteko darabilen asmo beroa, irudi eder eta hunkigarri honekin adierazten dio. Ikusi duzue zer egin dietan Egiptoarrei, morrontzan zeuzkaten Egiptoarrei. Eta zuek nola eraman zaituztedan arrano egaletan eta nigana ekarri. Amets zoragarri bat dirudi, jainkoak arrano egaletan hartu eta garamatza. Ametsak amets ordea, horrela esan ohi dugu, penaz eta etsipenez. Izan ere, gure amets zoragarrienak, ia beti ez bada, ur aparretan gelditzen zaizkigu. Gure eta beste asko eta askoren bizi esperientzia Evangelioko hitzok adierazten dute. Jendetza ikustean, erruki izan zuen Jesusek nekatua eta lur joa baizegoen jende hura, hartzainik gabeko ardiak bezala. Baina hala izan da ere, Jesusek ez du etsitzen gizakion neke eta ondamenaren aurrean. Alderantziz, zera esaten digu, uzta ugaria da, baina langileak gutxi. Erregutu bada, uzta jabeari bidal ditzala langileak bere uztara. Bibliak uztaren irudia erabili ohi du gizadia bere heldutasunean adierazteko. Hau da, bere helburuan, biltzeko garaian. Uzta hau, guri eskasa eta etorkizun zailekoa edo gabekoa iruditu arren, Jesusek uzta oparoa ikusten du guregan, naiz eta nekatuta eta lur joak egon. Eta hori zergatik, uzta honen jabea jaungoikoa delako. Erregutu uzta jabeari langileak bidal ditzala uzta honetara. Uzta ugari honetan
lan egiteko edozeinek ez du balio. Jainkoari erregutu behar zaiola esaten digunean Jesusek hau esan nahi digu. Jainkoak trebatutako, jainkoak erakutsitako langileak behar direla bere uzta mindu honetan lan egiteko. Eta uzta hau bere onera, betetasunera ekartzeko. Langile hauen artean, bat bakarra da importanteena, Jesus bera. Langile honen bidez, burutzen baitu jainkoak, guk asko uste ez genuen ametsa. Oraindik bekatupean indargabe geundela, Kristo jainkoak erabakitako garaian, gaiztoen alde hiltzen, etsai ginelarik, mezu honetan ematen zaigu evangelioaren berri onaren muina. Bageneki benetan, eta bihotzaren erdian biziko bagenu, jainkoak gure alde egin duen adiskidetasuna. Bageneki benetan, zenbateraino maite izan gaituen eta nola eusten dion maitasun horri, gu geran hontan onartuz. Hori bageneki ez geundeke hain nekaturik bizitzan, hain lur jorik. Hori da kristauok bizi dugun eta bizi nahi dugun berrion pizgarria. Berrion honek zabaltzen baldin badegu, benetan testigu izanez zabaltzen baldin badegu, Jesusen hizetan berrion honek gaixoak sendatu ditzake. Lepradunak garbitu, hildakoak piztu, gehiegizko ondorioak iruditzen zaizkigu behar bada, baina Jesusek horrela esaten digu. Jainkoaren maitasuna zenbateraino gauzatu dan mundu honetan gure artean, honek bihotzean harrapatzen gaituenean, bizitza guztiz eraberritzen da, berriro sortzen da. Bai aldugu berrion honen pozik, konsolamenik. Konturatzen algara, jainkoak bere doanezko maitasun honi eusten diola, eta ez duela atzera egingo, eta beti etxeko gauzkala. Gu geranak izan da ere. Horixe ospatzen ari gara, Eukaristia honetan. Eta Eukaristia honek bere luzapena du, aste guztian, geure egunerokotasunean, biziko dugun pauso guztietan. Eskari ezaiogun jainkoari argi gaitzala, bihotz ondoenean. Batez ere, nekeak eta ezinak, etsipenak gogor jotzen gaituenean. Egin dezagun fedearen aitortza. Sinesten alduzue jainko baita ahal guztiduna, zeru lurren egilea. Sinesten alduzue haren seme bakar, Jesu Kristo gure jauna, Maria Virginiagandik jaioa, oinazetan hila eta obiratua, hilen artetik piztua, eta aitaren eskuinaldean jarririk dagoena.
sinesten alduzue Espiritu Santua, Eliza Santu eta Katolikoa, Santuen elkartasuna, bekatuen barkamena, hilen piztuera eta betiko bizitza, Jesu Kristo gure jaunaren aitak gorde gaitzala aitortu dugun fede honetan betiko bizitzarako. Amen. Bere erreinua guregan eta munduan haziarazten duen jainkoaren gana hurbil gaitezen konfiantza osoz eta egiogun otoitz. Entzun jauna eskatzen dizugu. Entzun jauna eskatzen dizugu. Kristauok izan gaitezen gure gizartean, Kristau esperantzaren eta konfiantzaren eredu. Eska dezaiogun jaunari. Entzun jauna eskatzen dizugu. Herri guztien eta gure herriaren gobernariek lan egin dezaten ondasunak hobeto banatzen, denon arteko berdintasuna bilatuz. Eska dezaiogun jaunari. Entzun jauna eskatzen dizugu. Gerraren zauria edo diktaduraren zigorra bizi duten herriek bakia eta askatasuna lor ditzaten. Eska dezaiogun jaunari. Entzun jauna eskatzen dizugu. Gure gaixoek osasuna iritsi dezaten. Eska dezaiogun jaunari. Entzun jauna eskatzen dizugu. Hemen gauden guztiok, gero eta gehiago maita dezagun Jesu Kristo. Eska dezaiogun jaunari. Entzun jauna eskatzen dizugu. Entzun aita ona gure eskariak eta bidali ezaguzu maitasunaren espiritua, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Eta orain, Angel Luis Quintanak bere musika instrumentuarekin Panes Angelicus joko digu.
Senideok, egigun otoiz, Eliza osoaren oparia jainkoari eskaintzekoan. Jainkoa goresteko eta gizakia salbatzeko. Oi jainko, orain eskaintzen dizkizugun doainetan, bizitza honetarako janaria eta bizi berriaren sakramentua ematen dizkiozu gizadiari bere izaera bikoitzerako. Egizu, gure gorputzarimak ez daitezela inoiz ere laguntza horiek gabe gerta. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin, gora bihotzak, jauna kantauzkagu, eskerrak jaungoiko gure jaunari, egokita eta zuzen. Egoki da, bai, eta zuzen, bidezko eta salbagarri, nonai eta beti guk zuri eskerrak ematea, jauna, aita guztiz santu, jainko ahal guztidun beti ereko horri. Zeure semea gure salbatzaile bidaltzeraino maite izan baituzu mundua. Bekatuan izan ezik, beste guztietan gure antzeko egin duzu, zure semeagan maite zenuena, gugan ere maitatzeko. Ark zure esaneko izanik, eskuratu dizkigu berriro, guk zure esaneko ez izateagatik galdutako ondasunak. Horregatik, guk ere aingeru eta santu guztiekin batean, goresten zaitugu jauna, poz betean kantari. santu, santu, santua, diren guztien jainko jauna. Zeru lurrak beterik dauzka, zure dizdira. Osana, Osana, zeruko jenetan. Bedenkatua jaunaren izenean datorrena. Osana, Osana, zeruko jenetan. Santu zara, bai, jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu ogi ardo hauek zeure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zioala, ogia hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik, hau nire gorputza da eta zuentzat emango dena. Era berean, afalondoan, kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik, hau nire odolaren kaliza da eta, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire oroigarri. Hau da sinismena
Horregatik, jauna, zure semearen eriotza eta biztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu, zuri eskerrak emanez, aldarean zeure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan, jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza, gaur Kristok eriotza garaitu eta bere bizi hilezkorrean parte izatea eman digun eguna, igandea, ospatzera hemen bildua. Eramazu maitasun osora, Leon gure aita santuarekin, Fernando gure gotzainarekin, eta Eliz gizon guztiekin batean. Era berean, izan gogoan, jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure senideak. Eta hildako guztiak ere, harritzazu zeure aurpegiaren argitan. Erruki zakizkigu arren, guk guztiok betiko biziaren betea irits dezagun. Jainkoaren ama Maria Virginia doatsuarekin, haren senar Jose santuarekin, apostolu santuekin, eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gorets zaitzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honenga, zuri jainko aita guztidun horri, Espiritu Santuarekin batea, ospeta aitza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, beldur gabe kanta dezagun. Gure aita zeruetan zarena, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure reinua, egin bedi zure naia, zela bezala lurrean ere, emaiguzu gaur egun honetako ogia, barkatu gure zorra, guk ere geure zorgunei, barkatzen diegun ezkero. Ez gaitzazu duziten taldian erortzen, baina atera gaitzazu gaitzen. Atera gaitzazu, jauna, gaitz guztietatik. Emaguzu bakea gure egunotan. Zure errukiari esker, bekatutik garbi bizi gaitezen eta estubaldietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zain gaudela. Zure erregetza, zure agosp eta indarra, orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei. Bakea uzten dizuet, neure bakea ematen. Begira zeure elizaren sinesmenari eta ez gure bekatuei. Eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari bakea, eman batasuna. Errege bizi baitzara gizaldi eta gizaldiena. Amen. Jaunaren bakea beti zuekin, eta zure espiritua. Emaiozue bakea elkarri. Jangoikoaren bildo
bildotxa, zuken zen duzu munduko pekatua. Erroki jauna, Jangoikoaren bildotxa, zuken zen duzu munduko pekatua. erroki jauna, Jangoikoaren bildotxa, zuken zen duzu munduko pekatua. emaiguzu bakea. Hona hemen, jaungoikoaren bildotsa, munduko bekatuak entzen duena, jainkoak oparo erregalatu diguna, zorionekoak bere maira deituak. Jauna, ni ez naiz inor zurire etxean sartzeko, baina esazu bizbat eta sendatuko naiz. Gurekin egon, gurekin jauna, oraino dugu hitz egin. Heldu da gaua, iluna, gurekin egon, Zertaz mintzo zineten bihotzilun, ibili zola bihotzilun. Ara Jerusalenen eren egun, Jesus hildela eren egun. Gurekin egon, gurekin jauna, oraino dugu hitz egin. Heldu da gaua, iluna, Gurekin egon, Angel Luis Quintanak berriz ere bere tresna gozo hori joko digu, Panis Angelicus joko digu.
Egin dezagun otoiz. Jauna, hartu dugun sakramentuak fededunok zurekin bat garela adierazten duen bezala, egin dezala Elizaren batasuna. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Egiazko hartzaiaren bila, etorri gera Eukaristiara, eta jainkoaren erreinua gertu dagoela konturatzera. Kristau jokaera zintzoa Jesusen nahia betetzea da. Bere gorputza janari ematean, gure saiaketan bera gure ondoan izango dugula adierazi digu. Ez aldugu ahaztuko Jesu Kristoren jokaera hartzai onaren jokaera dela. Beste bat arte, nahi duzuen arte. Orain, meza ondorean, berriz ere Angel Luis Quintanak instrumentu gozo hori joko digu konzertuko eskor bat emanez nahi duzuen gozo omenerako. Jauna zuekin, eta zure espirituarekin. bedeinka zaitzatela jainkoa alguztidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santua. Esan bezala, Angel Luis Quintanak bere instrumentu gozo hori joko digu konzertu txiki bat emateko nahi duzuen guztientzat. Zoazte jaunaren bakea, Eskerra